Esto sería almacén y esto es la cámara de trabajo. Está ordenada, está limpia y su temperatura 1 grado. Perfecto. Manuel Moraga udal albaitaria gogorregi konpartxan izan da edariak eta janariak behar bezala dituztela konprobatzeko. Está todo envuelto y protegido en las cámaras, no hay nada, digamos, suelto ni al aire. Bertan zeuden konpartxeroek gertutik jarraitu dituzte albaitariaren pausoak. Normalean, ez dago arazorik egoten, igual nebera batekin lehenengo egunean ez dugulako kontrolatu ondo edo, baina gero hurrengo egunetan sorpresas badator beti dago garbi dana, orduan ez deko guain beste urduritasun. Lehenengo egunean azkenean beti zauz, dana ondo egongo da, da, hor apur bat beldurragaz, ea txukun dagoen dana, da aurrera doan. Kontrolak lehen egunean egiten dituzte eta ondoren festetako edozein momentutan eta aurretik abisatu gabe. Errebizioak txosnetan egiteaz gain, janariak dituzten gainontzeko lokaletan ere burutzen dituzte. Bilboko udala duela 15 urte baino gehiago hasi zen lan honekin. Aurten egindako azterketak ondo doazela argitu digu Mariano Gómez, osasun eta kontsumo zinegotziak. Que evitemos esos puestos callejeros que empiezan a pulular por la noche por la ciudad. Gómezek kalerik kale jartzen dituzten janariak ez erosteko eskatu du, izan ere ez dituzte albaitarien kontrolak pasatzen. Guztia jakinda, askok lasaiago hartuko dituzte egunotan pintxoak, ogitartekoak edota bestelako jakiak.